Txaldeon. Lehenik eta behin markamen aska, arazo tekniko batzugatik esteka berri bat bidali behar izan dugu berriro, baina bueno, ez geha ditu kontan, ez geha youtuberrak eta bueno, kostatzen nahi zaigu. Ezkenen teknologia berriak ere ikasteko daude. Igor, Irungo delegatua, labeko delegatua, eta ni Aitor, Beasaingo labeko delegatua. Batzar oso berezia, egoera oso berezi batean eta egoera oso komplikatu batean. Inork ez du bizi izan horrelako aurrekaririk, horrelako egoerarik ez dugu ezagutu. Eta, bueno, lan harremanetan eta sindikal mailan ere oso komplikatua. Ez da hitzarmen bat, ez da negoziak eta ohiko bat, ez da greba baten antolakuntza. Eta, bueno, gure esku dagoen guztia, akats guztiekin egiten ari gara eta egingo dugu. Informaziorako saiakera berezi bat egin dugu, egiten nahi geha, parte hartzeako ere saiakera berezi bat egiten nahi geha, eta hor kokatzen da, azkenan batzar formatu haure bai, ezta? Zalantzak argitzeko, WhatsApp afiliatuen WhatsApp bideo hori irikita dugu, e-maila ere bai irikita dugu, batzarraren azkeneko partean, zalantza horiek argitzen saiatuko gara, ekarpenak jasotzen ere, eta bitarte hortan azalpena emango dugu. Esan ere bizkat batzarra nola jongo da, azalpen guztia euskera hutsen egingo dugu, ohiko batzarretan bezala, baina diapositiba guztiak erderaz izango dira, erdabiztunek ere ulertu edo jarraitu ahal izateko batzarra. Ezingo dugu esan, segurazki, ohiko batzar baten esango genuen detaile guztiak. Ezingo dugu esan, azkenen publikoki egia dago, afiliatu askok ikusten dutu baina bestela ere kanalen dago, YouTubeko kanalen, interneten, zabalkunde guzti horrekin eta bueno, edo zeinen eskura. Beraz, zaindu beharko dugu esaten dugunak eta jasotzen dugun ere baino. Hasiera hau esan da, bueno, tratatuko duguna, hementxe gai ordenal. Sarrera hori, dagoeneko egin dudana, aurreakordioa, lehenengo puntua aurreakordioa bera. Nola dan, labentzako lehentasunak zeintzuk ziren markatuta hasieratik, negoziak eta nola juntan azalduko dugu, sindikatu desberdin eta enpresaren jarrerak azalduko ditugu, azpikontratak, gure teilatu azpin dauden, azpikontratak nola dauden, zegoeratan dauden azalduko dugu, eta azkenik, dagoeneko heldu zaizkigun galdera batzuk erantzungo ditugu, osaiakoa erantzuten, eta bitarte guztiontan, bukaeran, leherazten dizkigu zuen galderak eta ekarpenak ere, tratatuko ditugu. Pixkat hori izango da, ordena, gutxi gora bera. Aurrez esan, ez gehala profesionalak, hanka sartuko dugu, normalan bezala gu ere urduri gaude, eta bueno, harik eta hoberen egiten saiatuko, noski. Aurrera akordioa. Labek, 3 lehentasun markatzen berezki. Noski, lehenengo lehentasuna, pertsonen langileen osasuna, noski, osasuna. Momentu baten, markatutako pautak, hemendik kanpo markatutako pauta horiek errespetatzeko, nahikoa baldintza ez genitu ikusten gaten. Eguneko produkzioa martxan mantentzeko, ezin zien mantendu errespetatu pauta horiek. KAF, infekzio foko handi bat izan zitekeen. Pentsa, 2009 langile inguru Beasainen egiten dugu lan, 140 bat herri desberdinetako. Izate hutsaila, lan harremanen izate hutsa, kantitateetan eta diversitate horrekin, arrisku foko bat dago. Ez da bezen handirik, konfinamendu egoera honetan, pertsonak, jendeak, norbanakoak, itxe mantentzen dien bitartean, gero egunero lanea, olako gune batea etorri behar izatea, dauden erlazioekin eta dauden harremanekin. Ikusten genuen potentzialki oso arriskutsua ginela. Beraz, lamen apostu hasieratik izan zen produkzioa etetea. Lana bertan bera utzi eta hori izan babes neurri logiko eta bakarra. Momentu hortan. Bestalde, lehentasun bezala ere,
lana eta lan baldintza. Krisi sanitario honek, esaten duten ez behintzat, ikusiko dugu naino badan, ondorio bezala krisi ekonomiko bat ekarriko du. Krisi ekonomiko horrek guregan, kafeko langileoan, zer eragin ediko ez dakigu. Desde luego, irla batez geha. Askotan pentsa bezake jende asko, ez guri honek ez digu eragiten, gu praktikamente intokables, hori ez da, realidade bat, kanpoko eragin eta faktore guztik gure gain ere badaude, eta hori pixkan nola gaiten blindatzea importantea zen, enpleguaren aldetik, zan eta da, bai gaur egun lanen gaudenen aldetik, baina bai nola gaiten ere bermatzen nahi da eventualen egoera hori ere. Esan labetik, enplegua bultzatzeko gure eskuragun edozein foro erabiliko dugula, noski. Zentzu hortan, baldintzak, lan baldintzak eta enplegua, guretzako beste ardatzetako zan. Eta beste ardatzetako bat, noski, enpresaren aldetik ere, nolabaiteko pausurik behartzea dela. Langile hongan ez da eroi bakarrik guzti hau. Enpresak ere, enpresa arduradunek ere, pausuak eman behar zituzten bide honetan. Hasiera baten, dibidendoen inguruan, markatu genituen pausu batzuk, izan ziteken ere, goi karguen soldata jaitxierak, nolabaiten eredu eman eta bueno, pixka xamortu guzti hau, beraiek ere beraien aldetik jarrita. Ulertu behar die, hiru helburu hauek batera dihurtzela. Akordio hobea. Akordioaren iraupena apirilak 8 artekoa da. Gero segidan azte txantuak datoz, apirilak 20 arte. Beraz, bermatzen da, ez da lainor kutsatuko lanean, guri dagokidun esparruan, gutxienez azte txantu arteko epe guztionetan itxita bai edo. Martxoak 16-17 enpresak bere gain hartuko ditu lizentzia moduan. Lizentzia partikular moduan, permitxo partikular moduan ordainduz, bere gain hartuko ditu. Ordu estrak dauzkenari, lehenengo ordu horrietatik kenduko zaie. Errekuperatzeko aukera ere izango dute. Egun hauek errekuperatu nahi ditunak, beste edozein langilek ere egun hauek errekuperatu nahi bali baitu, aukera hartuko ditu. Errekuperatzeko momentuan, dagokion 80 puntu orduraino komplementatuko zaio soldata. Martxoak 23-tik apirilak 8-rako epea, orain ordainduko da. Ordu horiek errekuperatu marko die gerora, baina orain jasoko ditugu kobrako den normal alegia. Berreskura beharko die 2021-ko martxora arte, ordu horiek, eta epe hori, nola berreskurako da, ez dago adostuta. Planteamendua da, egutegi desberdinak aurkeztea eta asamblea baten bat edo beste bozkatzea eta horrela azken zailtasun guztikin horrelako planteamenduren bat dago mahai gainean eta horren egungo beha. Enpleguaren baitan, gutxienez ehun eventual. Gutxienez ehun eventual sartuko dira, nola daiten orain atzeratzen nahi da lan hori eguneratzeko. Gutxienez. Hortik gora izateko aukera dago. Administrazio kontseilua eta komite ejekutiboak, hau da, goi karguak, kafeko goi karguek, soldata 5% jaitsiko dute. Basikoki gutxi gora bera, hau da, adostutakoa. Gero, galdera erantzunetan, detaile gehiago, segurazkiak dago die, gutxi gora bera, ulertzeko puntu nagusiak, hau da, adostutakoa. Bueno, telelanarekin, etxetik egiten nahi dan, egin beharko litzeken lan horrekin, bai, badazkagu puntualizazio pare bat egiteko, eta, enpresak etxetik lana egin dezakeen pertsona guztia hori, lana bermatu beharko zien, baldintzak baldin badaude eta medio baldin badaude, noski. Azken hitzarmenetan, enpresa batzordeetatik, behatxain irungo enpresa batzordeetatik, eskaria egon da, nola baiten telelana regulatzeko, enpresak ateak itxi dizkio regulazio horri, eta orain, berandu eta gaizki dabiltza berriro. Enpresa berandu eta gaizki dabil, etxeko lanak egin gabe harrapa udolako egoera bai. Bulego batzutan hasieratik bai egia da, esan zutela telelana ezin zala egin, langile batzuk hasieratik batzekiten ezingo zutela telelana burutu, beste batzu berriz 150-an, jornada erdian burutuko zuten, baina beste gune batzutan telelana bermatuta zegoela esan zaien langilei. Inkluso lana,
nola egin behar zuten, ordenagailuak eman zizkieten, bastanteko lanketa egin zen. Ze gertatu da realitatean, denbora pasanala, jende bati esan diotela, ezin dutela telelan egin. Jornada erdira jaitsi dute, edo era bat kendu dute, naiz eta lana egin. Enpresa gaizki dabil, berriro bastante txapuzero zentzu honetan, hau salatu dugu, egoera konpontzen saiatzen ari gea, pausuren bat eman da, baina, bueno, hortxe gaude. Bere lanarekin bentsat, kontutan hartzeko ere, hor dagoen lehen. Balorazio orokor azkar bat egitekotan. Sartuko behar gero agian gehiago detaietan. Baina, bueno, lehen balorazio bat egitekotan. Bueno, con la que está cayendo, gauza den bezala hemendik kanpore bai, martxoak 16tik apirilako arte, kafek produkzioa eten dauke. Langileak etxen daude. Gutxienez lanen, ez gara kutsatuko gaitz honekin. 3.000 langile, 140 herri desberdinetako aldien esan beten bezala. Dimensio hartzeatik, hau ez da tailer txiki bat, hemen gana dimensio handikoa da. Espainia gobernuak dekretu batea baino 2 aste lehenago, guk neurri horiek hartu genituen. Enpresa 2 aste lehenago itxita dago. Desde luego, inondik inoa ez da hau enpresak nahi zuena. Inondik inoa, enpresak ez duen produzioa eten nahi. Hori, zalantzarik ezin, langile garaipen bada. Produzioa bere momentu neten izatea, osasunaren aldeko langile garaipen bada. Horrek ondorio batzuk dakartza, noski. Baina ondorio horiek, nola eten, langileen kontra ez etortzea Google bat bezala ekidin nahi gendun. Enpleguan ez du ondorio ditukiko, ondorio bitzezkiotan positiboak izango dira. Gutxienez, 100 langile berri ziurtatzen ditugu. Ziurtatu esaten dut, entzuten dirako komentariok, beste erabaten ere kontratatu behartuko izango zituztela, akordiorik gabe ere lan atzeratu eta, bai, ados, izan daiteke edo ez. Hitzartuta dauzkegun, gauzak ere aurrera ematen enpresarekin askotan kostatzen zaigu, hitzartu gabekok ze esan ez. Hitzartuko ez bagenitu, eventual hauen sarrerak, nik eta izia horak ganeongo ginen, baina ez nik eta ez gainontzeko bere. Serioak izan behar gara, guri balio duguna da, hitzartuta eukitzea. Eukitzea dokumentu baten jasota gutxieneko sarrerari emango dira. Bestela, izan daitezke intentziok, edo konpromesu horiek hartzez balin badia, ezer gutxiako balio du. Eska serioak izan behar gara. Inkluso eventualekin gore bai, ez, lankide eventual hori esateako momentu, pentsatzen dut sartuko zehala, jendeke, komentarioa bai, segurenik lan egongo da, hori, aizeak ematen dugu behar duguna da, ez, sartuko zea, gutxienez 100 persona sartuko dire. Eta hori gaur jasota dugu dokumentu baten. Gainatzeko guztik, ez da seriotasun behar dugu. Gainatzeko guztik ez du balio. Kafeko langilek diru galerarik ez du edukiko. Beste asko ezin dut hori esan, zorionez kafeko langilek diru galerarik ez dugu edukiko. Enpresak orduen parte bat asumitu beharko du, 120an bueltan izango da. Gutxi dala, asko dala, egon detek ez da noski baiez, dana dago, dana hobetu ziteken edo okertu ziteken. Baina ez da puntua aislatu bat, hau ulertu behar da, akordio orokor baten baitan, ez da puntu hau gutxi edo asko dala. Akordio osoa ulertu behar da, gutxi edo asko zat. Goi-karguek soldata jaitsiko dute, berdinera noa, gutxi edo asko, ez dakit. Horrelako enpresa batek, horrelako iragarki publiko bat egitea, ez da goikoena. Ez da goikoena, holako multinazional bateko zuzendari hitzak, 100% jaitsiko dola soldata, abonbo dakio azaltzea, komunikabideetan azaldu da bezala. Datu praktikotan, adibidez, administrazio kontseiluan, publikoa dien datuekin, 100% aplikabatuzkeo, 160.000 bat euro izango da soldata jaitsiera hori. Hori, administrazio kontseiluan. Ez dugu esaten, gehiago jaitsi beharko litzakenik, edo beste neurri batzuk hartu behar ez denik. Esaten duguna da, lehenengo pausu oso importante bat dela. Orain arte, lortu ez den lehenengo pausu bat. Eta leku askotan lortzen ez danak, eta lortu ez danak, zoritxarez. Eta gainera, honek ikusten du irikita, akordioa bera ikusten du irikita ere, atea beste goi-kargo batzuei soldata jisteko. Akordioaren azkeneko esaldiak dola dira. Ikusten du atea irikita. Beraz, orokortasunean hartuta, aurrekaririk gabeko egoera baten egon da. Inor bizi izan ez duen egoera baten, negoziak eta oso zail baten, olako akordioak lortzea, positibotat jo behar da,
zalantzari gabe, ez da zuzendaritzak nahi zuen akordioa inondik inora ere ez, eta akordio positiboak bezala hartu beharko dugu. Kaixo, arratsaldeon, aipamen bat aurrena egin nahi nuke, hasi aurretik negoziaketa hau nola joan den ikusirik aipatu nahi nuke negoziaketa hau ez dela batera erresi izan guretzako, jakin da langile guztiak etxean dauden momentuan negoziatu dela, honek esan nahi du afiliatu batzarrik ezin izan dugula egin, eta bestetikan asamblearikan ere gero beste aipamen bat, presio neurriak ere gure eskura ez genitun, ezin genuen alde batetik ez huelgarik egin, bestetik ezin genuen parorik egin, presio neurriak ere gure eskura ez genitun. Horrek denak negoziaketa asko zaildu du, eta pixka jakitaren noldikan joan den asuntua. Oain evoluzioarekin hasiko naiz pixkat. Aipatu, kutsadura pixkat Euskal Herrian zabaltzen hasi zenetikan, ja prebentzio delegatuak ere lanean gogorra aritu zirela, protokolak sortzen, langileen segurtasuna bermatu nahian. Egoerak pixkanaka okertzera egin zuen, ez? Eta martxoak 13an zuzendaritzak komitea biltzeko deialdi bat, eskakizun bat egin zuen. Deialdi hortan, santziguten izan zen, orain arteko protokoloak ez zutela balio, egoera gogortzen ari zela, eta beraiek ere neurriak asko gogortu behar zituztela, ez? Astelehenetik aurrera, hau da, martxoak 16etik aurrera, beste jokaera batzuk implantatu behar zituztela Irungo eta Beasaingo plantetan. Santzigutena neurrien artean zen batetikan garraio publikoa bertan bera utziko zutela, aglomerazioak eta sortu daitezken kutsadurak pixka debitatzearen, kafeterak ere itzali egingo zituztela, jangela zerbitzuare anulatu egingo zutela, pixkat aglomerazio horiek pixko debitatzearen. Komiteak oniritzi eman zion, eta astelehenetik aurrera hau martxan jartzeko ardura hartu zuten. Asteburu iritsi zen, asteburuan gauzak ere are eta gehiago okertu ziren, egoera erabat aldatzen joan da, eta asteburu hortan ere gauzak asko aldatu ziren, ez? Aldaketa hauen artean, beharrezko komertzioa bakarrikan irekia mantentzen hasi ziren, gobernuak aldaketa importanteak eman zituen, konfinamendua ere martxan jarri zuen, eta, laben guk gure bileratxo bat edo beste egin eta gero ikusten genuen, astelehenean lanera joatek ez zuela inongo sentidurik, ez? Ez zuen sentidurik langileen segurtasuna ezin zelako inondik inora bermatu. Gobernuan jarritako estrikto hauekin etxean egun beharra ezin inora irten kutsatzeko arrisku izugarriak azaltzen zituen, eta guk inondik inora ezin genuen astelehenean normaltasun batean lanera joan eta kutsatzeko arriskua bitatu gabe bizi ez. Ikusten genuen baita ere, hemengo plantetan, Beasainen eta Irunen Euskal Herri guztiko jende etortzen dela lanera, eta Gasteizko jende etorri daiteken bezala Iruñeko jende etorri daiteke, eta kutsatzeko arriskua handia zaudela, eta guk ikusi genuen etzela biable. Goizeko 7:00 astelehenean, labek komite guztian bilera bat eskatu zuen, bilera ordu erdi bat atzeratu zen, labek bertan planteatu zuen esandako lanuzte hau, eta, gainontzeko sindikatuak ere hildo berdinetik jarraitu zuten, laben proposamen onartu egin zuten, eta zuzendaritzari hori planteatzeko eskaera bat jaso zen. Zuzendaritzari planteatu zitzaion, ordurako lanpostu batzuetan lanuzteak egiten hasiak ziren, plantoiak egiten hasiak ziren, jendea lanpostuetan ez zegoen, eta zuzendaritzak hau ikusirik goizeko 8:00 eta eskakizun honekin goizeko 8:00 lanuztea luzatu zuen, esan zuen, 8:00 aurrera inork ez zuen lanik egin behar, esan ziguten baita ere, 3 egun hauek, baimen bezala, hau da, 66 puntu ordutara ordainduko zirela, gero rekuperatu behar izango zirela, eta rekuperatzekoan 80 puntu ordutara kobratuko egitula, 3 egun hauek rekuperatu, aste burua iristen zen, San Joseko puente zegolako, eta hurrengo astean esan zuten, astelehenetik aurrera, seguruenik erte bat bideratuko zutela. Hurrengo egunean, asteartearekin, dekretu berri bat ateratzekotan zen gobernua, erte hauek bideratzeko dekretu berri bat, normatiba berri bat, enpresak oraindik ez zuen eskura dekretu hau, oraindik argitaratzeko zegoen, eta asteazkenera dituzuen bilera bat. Asteartean momentuan etzen ezer bilerarik egin, eta asteazkenera pasatu zuen bilera hori.
Asteazkenean, 18an, juntatu ginen goizean, denok pentsatzen genuen enpresak aurretik aipatu zuen bezala ERTE bat bideratuko zuela, eta gure sorpresarako enpresak esan zuen ERTE bat inondik inora ezin zuela bideratu. Esan zigun, bestela ere, behikulotako hau da, trenetako negozioa defizitakin zegoela, diru galera ikaragarria zituela, eta ERTE batean sartzeak, hilabete bat gutxi aurran egin urtean, aparte abuztuko bakazioak eta denak egingo genitula, eta inondik inora ez zela bideragarria izango. Diru galera izugarria suposatzen zituela horrek, eta gure nominetan ere aurrerantzean reperkusioa izan zezakela esan ziguten. Despidoak ere aipatu zituzten, eta egoera larri bezala jo zuten. ERTE ez zela bideragarria, eta orduen errekuperaketa planteamentu bat ekarri ziguten. Lehenengo planteamentua 8 egunetakoa ekarri zutena, 8 egunetako, hau da. Aste hortako 3 egunak, gehi hurrengo asteko 5. Esan zuten, lehenengo asteko 3 egun horiek errekuperatuko genitula, eta beste hurrengo asteko 5 egunak, abuztuko lehenengo astearekin rekuperatu behar genitula. Hau da, abuztuko porretako lehenengo astean lan egingo genula, eta horrekin rekuperatuko genitula. Porra aldaketa bat proposatu zuten. Komiteak, gur labetik behintzat ez genuen ondo ikusi hori, porra aldaketarik ez genuen onartzen, bestetik harriduraz azaldu ginen, ikusten genuela aurretikan mediotan ere zabaldu zutela ERTE bat biratu hartzutela, aldaketa hau horrek harritu egin dituela salatu genuen, eta esan genuen baita ere 8 eguneko planteamentuak ez zutela egoerari erantzun bat ematen, ez? Planteamentu bat luzeago izan behar zuela, 16 egunetakoa, gutxienez aste santuak arte, eta horrek ere ikusita egoera pixkanak okertzen ari zela, arazoari soluzio hobea ematen ziola, ez? Hau ikusita, momentuan aurreneko golpean, labek esan zuena izan zen, 5 egun enpresak asumitu beharko lituzkeela, eta 3 egun guk asumituko genitula, elak justu kontrakoa esan zuen, bestetikan komisionesek esan zuen, berak ere parte bat errekuperatzen aldeko jarrera izango zuela, baina zuen ze terminotan posizionatuko zen azaldu, eta esekak ordu guztiak errekuperatzeko prestutasuna azaldu zuen, ez. Gero, ondoren bildu ginen berriro komitea, ikusi genuen, 8 egunetako planteamendu honek aurrez esan bezala ez zuela erantzun bat ematen, eta 16 egunetako planteamendu luzeago bat egitera edo bideratzera planteatu genuen. Ondoren, bilera pila bat egin genituen, eta egunaren azkenean, pentsatu genuen izan zen, planteamendu luze horretan, 16 egunetan, 50% guk asumitzea, eta beste 50% enpresari eskatzea berak asumitzea. Beste formula batzuk ere mahai gainera atera genituen, enpresaren egoera ekonomiko kaskarrari aurre egiteko, esan genuen dividendoak partitzeko garaian ere, diru kopuru txikiagoa partitu zezaketela, eta diru kopuru horrekin, partitzen etzen diru kopuru horrekin, enpresari diru sarrera bat izango zela enpresarentzako egoera txarroneri aurre egiteko, ez, planteamendu hori ere egin genion. Ukatu egin ziguten hori ere, esan ziguten ordu guztiak errekuperatu beharko genitula bai edo bai, egoera oso txarra zela, egoera estremoa, krisi mundial bat zela, enpresa oso egoera txar baten zegoela, diru sarrerarik ez zuela izango ondorengo hilabetean, eta gure soldatak ere baldintzatzen zituzten, ez? Soldatak pagatzeko zailtasunak edukiko zituztela, kreditua lortzeko ere bazituztela, zailtasun horiek, eta egoera oso txarra markatu ziguten. Eta eguna, más o menos, horrela bukatu zen. Beste aldetikan, eventualak jamai gainean jarri zituzten, egun eventual beharko zituztela ondoren batean atzerapen hauek pixkat, klientekin zituzten atzerapen hauek aldia jartzeko, eta gu pixkat hortik markatu nahi izan genien, ez? Lan batzuk bat zeudela esan genien, lanpostu batzuk alegia bat zeudela egonkortuak zeudenak, hau da. Egunean, erabat, beti norbaitek beteta zituzten lanpostu batzuk bat zeudela, eta eventualak trukatzen ari zidela, ez? Eta esan genuen lanpostu hauek egonkortu egin bertzira. Nola, kontratu internirea batzuk ere bultzatu izazketela, eta hortik pixkatirak ebili ginen. Hor ere ezezko esan ziguten, eta esan ziguten, ordu guztiak egunean errekuperatu beharko erituen. Hurrengo egunean, goizean berriz ere komitea juntatu ginen, bezperako mezu hori denok ere entzuna genuen, eta beste planteamendu bat egitea proposatu genuen. 75 guk asumitu genuela langileak,
eta 195 enpresak asumitzeko planteamenduarekin joan ginen. Planteamendu horrekin joan ondoren, berriz ere zuzendaritzak esan zigun, jabetu behar genuela, egoera oso latza zela, ezezkoa, eguneko rekuperatu beharko genukela, berak sortutako egoera txar bat etzela, egoera larria zela, kostienti izan behar genula, arduraz jokatu behar genula, esan ziguten, olako mezuak eman zizkiguten, ez? Horren ondoren, behintzat 175, enpresak langileak asumituko genula, esan ondoren ezezkoa esan ziguten, eta ela pixkat esmarkatu egin zen. Elak esan zuen, akordio honekin ez zuela jarraitu nahi, eta pixkat bazterrean gelditu zen. Horren ondoren, komisiones UGT, SK eta LAB elkartu ginen, ela bazterrean gelditu zelarik, eta azkeneko planteamendua egin genion zuzendaritzari. Zuzendaritzak baita ere, keinu bat egin zigun, esan zigun 105 goi karguetan soldata jaitsiko zuela, eta keinu horrekin batera eskatu genion azkeneko esfuerzo bat. 120 enpresak asumiz ezala, 76 puntu ordutara ordainduta, hau da baimen bezala ordainduta, eta beste 180 langileok asumituko genula. Eta azkenean akordiontara iritsi ginen, eta lehen Aitorrek esan dituen baldintza horiek lortu ziren. Egun eventual, ez kaleratzerik, ez inor kaleratzera, egun eventual lortu dira esan bezala, soldatak mantendu egiten dira, eta langileen seguridadea ere esan bezala aurretik jartzen dugu, ez? Eta denak ere seguro etxean egoteko aukerarekin. Bueno, negoziazio guztian, markatu. Negoziaketa bukatuta ondoren, ostiralean, ostegunen itxi genuen akordioa, ostiralean, enpresak astelehenerako bilera deialdi bat egin zigun, lanpostu batzuetan langileak lanera etortzera nahi zuen, pedido batzuk aurrera atera nahi zituela, oso aurreratuta zituenak, eta astelehenerako bilera bat ditu zigun. Gurekin ezer adostu gabe, akordio global bat aurretik egin genuen, eta gurekin ezer adostu gabe, langileei deika hasi zen. Langilei deitu horretan, guk oso gaizki hartu genuen gurekin ezer adostu gabe langile guzti editzea, haserretu ginen, eta asteleheneko bilerara haserre puntu horrekin joan ginen, ez? Asteleheneko bileran esan ziguten beharrezkoa zela lanpostu horietan, 50 lanpostaz bakarrik hitz egiten zutela, 3.300 langile egonik, 50 lanpostu bakarra zirela, beharrezkoak zirenak, lan-karga puntual batzuk aurrera atera behar zirela, horrek diru-sarrera importante bat suposatzen zuela firmarentzako esan ziguten baita ere, eta nahitaezko lan batzu zirela aurrera atera behar zituztenak, ez? Eta esan ziguten beharrezko zela langile hauek etortzera. Guk nolabait blokeo puntu bat erakutsi genien, keinu txar bat egin ziguten, guk ere keinu txar batekin erantzun genien, ikusten genuen arduratxo jokatu behar genuela, baina aldi berean ere ikusten genuen haserre bat bagenuela, eta blokeo puntu bat erakutsi behar genuela. Enpresariaz, inongo momentuan etzen, negoziaketa mejoratzeko presio neurri bat izan gure aldetik, baizik eta keinu txar bat, berak egin zigun keinu txar bat itzutzea izan zer ez besterik gabe. Hau eta gero, astelehenean, bilera hortan ez genuen ezer adostu, luzatzen utzi genuen, eta ostirale iritsi zen, eta ostiralean ikusi genuen, bloke hori pixkat askatu egin behar genuela, eta gure oniritzia eman behar genuela, arduraz jokatu behar genuela, gure soldatak ere, aurrerantzeko soldatak ere, zalantzan egon zitezkeen, bai gure paga estra, bai soldatak, bai despidoak. Ezin genuen horrekin jolasen ibili, aurrerantzean ere jakitun ginen, zerbait igual negoziatzera tokatuko dela, esan nahi dut. Aste santu ondoren ere, egoeraz dakigu zein izango den, akaso berriz ere negoziaketa baten sartu beharko genukeen, eta txorroio txar batean sartzera ere zitzea egon gehiagik komeni, eta azkenean bloke hori pixkat askatu eta liberta demoen genion 50 langile hauek etortzeko. Esekan ezezkoarekin, ELA eta komisionesen baiezkoarekin aurrera ateratzen lan puntual horiek egiteko baimen hori. Gero, dekretu berri bat atera zen asteburu hortan bertan, asteburu hortan dekretu berri horrek esaten zuen beharrezko lanak bakarrik, industria guztiak gelditu egingo zela, beharrezko lanak bakarrik egiteko baimena ematen zutela, eta kafeko lan guztiak anulatu gelditu ziren.
baina, dekretu horrenik gero berriz atzetikan, ñabardura txiki bat atera diote, esportazio eta importazio lan puntual batzuk egin daitezkela esan dute, eta horrek pixkat via libre ematen diote aurrez aipatutako lan puntual horiek egitekoaz. Eta, ja, atzotik hasita noski, 50 langile hauek, ja, gure zentrotan lanean hasita daude. Seguridade guztia eta berme guztiarekin, eta doixi. Pixkat, honen ari da, baita komentau, gaur goizen bildu beha berriro enpresarekin, zuzendaritzarekin, eta lan puntualen asuntoarekin beste lan bat jarri dugu nahi gainen. NS-ko ampliazioaren lehenengo unidadea, zazpigarren nabean nago, akabatun, eta hor maiatzako 29-rako ito dago, bedioak itoka funtzionatzen dute, dirua sartzen da, behin baldintza batzuk betetzen dienean, lehenengo unidadea, lantokitik ateratzen baldin bada maiatzako 29-an, 81 milioi euro sartuko lieke dirutan kafea. Ito hori betetzeko, 23 pertsona lana behar dute, nahi sartuko detailetan ze granetan, baina 23 pertsona die. Lan oso puntuala da, langile oso gutxikin ateratzen dama eta reperkusio ekonomiko handia izan dezakena. Arduraz jokatuta, ez diogu erantzun enpresari, de hecho, oraindik ez diogu erantzun, kafek munduan dauzken produkzio lantoki guztik gelituta daude momentu honetan, kafek ez dauke ditu sarrerarik, nominak ordaintzen jarraitu behar ditu noski, gurea ez den arazo bat, bai bilakatzen da gure arazo azken finean, eta arduraz jokatuz, bide emango genioke lan puntual hori. Lan puntualen gaiakin pixkat azpimarratu, ez da lanera bueltatze bat, ez da progresiboki lanera azte bat, da lan puntual batzuk burutzeko jende bat. Aizkenen diru sarrera hori bermatu eta zentzu hortan. Momentu honetan, behasainen, 2009 langiletatik, 50 ez da iritsiko lanen daudenak, oso puntuala da, gaina denbora epeak ere puntualak dira eta ez da lanera bueltatze orokorrak. Piskat hori bai komentatu nahi genuen. Aurrea, poliki. Gure teilatu azpien badaude beste realidade batzuk, baita. Kafeen bertan, egunerokotasunean lanen dauden azpikontrata guztiarekin, badaude beste realidade batzuk, bastante gordinagoak gure baino. Bastante gordinagoak zentzu guztietan. Errepaso azkar bat egin da, hauxe da ezakegun argazkietako bat. Garraiolari autonomoak daude, eureko egunen kafeako lanen daudenak momentu honetan, aktibidadea erabateten daukatenak eta lan dena, noski. Hauek jasoko lukete laguntza bezala base reguladoraren 70% administraziotik. Laguntza bat badute gaur egun, momentu honetan. Eulen, ardiketako pertsonak, gehienak emakumeak, ERTE baten daude, ez negoziatua, komplementurik gabekoa, inolako komplementurik gabekoa, eta egoera oso zaila. Labetik haidie, bereien komitea noski, saiatzen nolabete negoziaketari bultzatzea, baina egoera oso zaila da. Auzolanen, ERTE baten daude baita, auzolan osoa dago ERTE baten, ez bakarrikaz, eta ez da negoziatutako ERTE bat ere, ez dago osagarrituta, hauen kasuan, euleneko kasuan bezala, kontratu partzial asko daude, zie jornada asoko kontratuak, orduan laguntzak ere horrekin proportzionala die, oso laguntza eskasak dauzkate, eta egoera bastante gorria da. Pinturas Benito, Granaia eta Sopenineko langilea, Laborren saian eta miran daude langile hauek, egia esan da, gaur arte ez geneukan informazio gehiegirik ere ez, badakigu ERTE bat tramitatua zeukela enpresa honek, eta gaurkoz, dakigu gaur bertan administrazioak ez diola onartu ERTE hau. Beraz, atzea bortan diote, eta ez dakigu zegoeratan behauko dien langile hauek. Bagenekin aurrez eta saiarak era desberdinak egiten ere, baina bagenekin jende honek, langile hauek, lankide hauek, inkluso nominak kobratzeko zaitasunak ekitzen nahi ziela, orain arte. Seguridadeko langileak, seguritaseko lanen daude, momentu honetan lanen daude normal. Logistika, kanpo logistika, bikuñako langilea, gure ingurun dabiltzan langileek, ez daude lanean, enpresak ez die
ofizialki, guk dakigula behintzat, gure azkeneko informazioan arabera, ez di ofizialki ezer jakinarazi, eta ez dakigu beraien situazioa, beraiek ere ez dakite beraien situazioa. Gure azkeneko notizien arabera, ez dakite, diru soldata jasoko duten eta hontan, ez duten jasoko, nondik jasoko duten, ez dakite. Eta azkenik, bulegotan beste azpikontrata bat, Biunex, hauek etxetik lanean daude, telelana egiten egiten. Piskat, gure teiatu azpin, egon daitezken egoera gordinen argazki bat ere, batean egin duen ere, saiatzen ari eta saiatuko gara, badazkago iniziatiba ezberdinak, hauen egoera nola etzen harintzeko, edo egin zubitzeko gutxiniz. Bueno, postura desberdinak negoziaketan zehar. Sindikatu desberdinenak eta zuzendaritzarena. Gure aldetik labi dagokionez. Lehenengo momentutik lehenetsi dugu osasuna. Osasuna lehenetsi dugu lehenengo momentutik eta bueno, pentsatu gabe gero ordu errekuperazioa, ez errekuperazioa, ertea, edo ze nola egingo gendun, ostras, etenaldi bat eskatu gendun, goazen hau gelditzea, honek ez daude zentzurik, daude etxeen konfinauta eta lanea etortzen ari da, eta bueno, hortan, lehenetxe gendun osasuna eta gelditu gendun, saiatu ginen produzioa gelditzen eta ala lortu zen langileen bultzadarekin, noski. Gai garrantzitsu bat guretzako, enplegua beti izango da. Enplegua, ebentualak eta lan baldintzak. Lan baldintzak ere bermatzea. Nolabaiten ere, enpresaren aldetik, zuzendaritzaren aldetik, enpresaren aldetik, pausu bat ere bilatzen gendun. Bilatzen gendun, eta lehen komenta dugu, eta gero berriro zuberezki komentako dugu, akzion banaketa baldintzatu, soldatak baldintzatu, goi-kargoen soldatak baldintzatu, zuzendaritzaren aldetik pausuak, keinuak nahi genituen egoera honetan. Afiliatuekiko transparentzia, informazioa, komunikazio kanalak gure esku egondan guztia saiatu jartzen. Esfortzu handia dugu zentzu hortan. Asmatzen edo ez asmatzen gauza batzutan bai, beste batzutan ez. Indar handia jarri dugu. Eta gure ustez, bestelaren negoziaketan, orokorrean arduraz jokatu den. Denbora horrela egin dutan, negoziazio oso azkarra izan da. Praktikamente bi egunetan negoziatu behar izan dugu guztia. Denborak markatzen zuen. Horrengo astelena, ez genekin zegertatuko zen, nola kobrako zen nominak kobratuko baldin bazien, ez genekin ordu egin zegertatuko zen, bagenekoan presa. Presa orokorra zen, ezin ginen iritsi fetxa batera jakin gabe, zegertatu batzen egun horrekin. Horrek erabakiak azkar hartzea derrigortu gaitu. Bueno, egoera bestelaren nahikoa zaila zen, ezin burutu batzarrik, ezin burutu asamblearik, ezin afiliazioarekin harreman normal bat eduki, inkluso delegatu hon arten, bilerak ere asko zaindu die, eta bueno, egoera ere oso aldakorra izan da, ez egun batetik bestea, ordu batetik bestea aldatzen ziren hemen notizik, egoerak, dekretuk, hau izan da oso azkarra. Eta azkenik, Igorrek lehen komentatu nuen zela, palanka gehiegi ez genekoan zuzendaritza presionatzeko. Zuzendaritzak presionatzeko gure palanka bakarra ertea izan da. Beraiek ere, ez zuten nahi erte hori, ez zuten erte hortara iritsi nahi, negoziatu gabeko erte batea, eta guk ere hori izan, ertz hortaraino iristea zen gure palanka, eta ertz hortaraino iritsi gea. Egontzan momentu bat negoziaketan, danak bideratzen zola, ez negoziatutako erte batea. Hor galdeketa, hor guk ere ez, gure zalantzak noaino iritsi daitezke, noaino ez, hor kokatzen dugu galdeketa hori egin duna, eta euskatzen zuetan. Laben jarreran aldetik hori, beste sindikatuak. Orokorrean, akordio transversal bat izan da. Orokorrean, sindikatuen aldetik negoziaketarako borondatea egon da. Oso desberdinen arteko akordio bat esekatik hasita eta ugetek bukauta. Borondatea, hori azpimarratuko nuke. Sindikatu gehienek akordiorako jarrera aktiboak dute. Arduraz jokatu da, orokorrean arduraz jokatu da komitean. Orokorrean. Interes personal propio edo posizio sindikaletatik haratago, ikuspegi zabala eduki da orokorrean eta horrek markatu interes sindikalak orokorrean alde batea utzi izanak.
Osasuna izan da ardatz, sindikatuen artean lehentasuna markatu da osasuna, eta hori erakutsi da. Bai, egon da, gauza bat igual gu momentu honetan, ez gaudena erabat ados irakurketa horrekin, da nola baiten lanera buelta progresibo baten beharra. Enpresak bermatu ala, epik, relebok edo lako zerbait, lanera buelta progresibo bat, guk zalantza dauzkagu momentu honetan hortan, gizarte dagoen bezala, konfinamendua mantentzen baldin bada, esan egun jende kopuru hori progresiboki baldin bada ere lanera buelta bat bultzatu behar da, zalantzak dauzkagu, nahiz eta negoziaketan, atean puntu bat izan da, binda berez. Ez gara sartuko, inondik inoa, komunikatu gerra baten, erantzun gerra baten, azkenen sindikatu bakoitzak bere posizioak markatuko ditu, bere ardurak markatuko ditu, sindikatu bat ez da egon ados akordioarekin, zilegitasun guztia dauki hortarako. Bakoitzak bere sindikalismo estilo daude, sindikatu bakoitzak markatzen du bere sindikatu estiloa, eta zein dien bere lehentasunak. Hemen berriro oso ageri gelditu die sindikatu bakoitzaren lehentasunak. Beharrezkoa baldin bada aurrerago momenturen baten negoziaketaren gorabehera guztik afiliazioari mahai gainean jarri, detaile guztiekin jarriko dizkigu, ez dauko inolako arazorik. Baina momentu honetan ez dira sartu behar erantzun eta komunikatu arteko gerra baten, ez dago zentzurik, eta ez da gainera, ez da arduratxua gainera. Ez dira hortan sartuko. Zuzendaritzaren aldetik jarrera. Argi utzi gauza bat, zuzendaritzak ez zuen produzioaten nahi. Guri, garaipen, lehen esan duten bezala, langile eta komitearen garaipen bat izan da. Ez dute berriro ere bat ezin jokatu. Bere papera jokatzen dituzten noski. Lehenengo, 11 neurri ez dakiz zertako, gero, erte planteamendu bat. Hurrengo egunen, opor aldaketa planteamendu bat, gero, errekuperazio planteamendu bat, gero, lan puntualen planteamendu bat. Piskat aldezpiste ibili die zuzendaritza da, ezaztu, hortako da, noski. Eta, beraien ardura falta horrek nola beten, blokeora eraman du negoziaketak, eta lehen esan duten bezala, ertzean egon geha. Ez negoziatutako erte baten, puntu negon geha. Azkeneko jugada itxusia lan puntual horiekin, blokeora eraman genituen, aste bete eukidegu blokeauta hori, pixka joku hori. Azken finean, lehentasuna osasuna da, lehentasuna langilek momentu honetan etxen egon izatea da, eta hori lortu da. Enpresa behartu da, derrigortu dugu iztea, eta hori da akordio honen ardatza. Ez da beraiek nahi zuten akordioa, zalantzarik ez egin, eta horko batzen dugu. Zalantzak, horrela jarraitzen dugu, Zalantza batzuk, helarazi dizkiguzue ja afiliatuok, baina arte, WhatsAppez, emailez, personalki, eta horietako batzuk jaso ditugu, eta saiatuko gea pixkat azaltzen, zer dagoen. Dago, zoiztu dugun. Hala ere, bai animatzen zaituztegu, ikusten animatzen afiliatuei, zalantza gehiago animatzkezue, karpenak, bideratzeko, eta aldeguna erantzun dugu, eta ezin duguna, igual aurrera erantzun dugu personalki, edo aldeguna ingo dugu. Orokorrean, situación general, actual y futura. Aste santuak eta gero, egoera berdina baldin bada, zeingo da. Aprilako gehiak zer gertatuko da. Esan beten bezala, egoera oso aldakorra da. Ez dakigu zer gertatuko da. Baina ez guk, ez zuzendaritzak, eta ez ino. Ez dakigu zer gertatuko da. Estado de alarma mantentzen baldin bada, eta baloratzen baldin bada, ez dagoela nahikoa baldintza nahikorik lanean bueltatzeko, gu ez bueltatzean alde hilgo dugu. Negoziaketa berri batea bideratzen gaitu honek? Bai, segurazki bai. Negoziaketa berri hortan guk zaila ikusten dugu ordu gehiagoren errekuperazio baten eskeman sartzea. Ikusiko dugu. Ez daukagu bola magikoa, ikusteko ze gertakoan lan horrengo da.
Ze konpondu dugu, beste enpresa asko, baino lehenago guk itxita. Bueno, lehen esan dut bezala, ez gara enpresa ohiko bat, enpresa oso ondia gea, jatorri askoko pertsona honen enpresa bat eta oso ondia dana. Praktikamente imposiblea da, arau minimo horiek betetzea hemen, eta bueno, bi aste horietan, markautakoa baino bi aste lehen itxi izanak, gure aldetik ardura ikaragarria erakusteaz gain, peligro ikaragarria ere kendu du mai gainetik ala. Bai gurea eta bai gure etxekoen ganako arrisku hori da. Nolabaiteko responsabilitate kolektibo hori azaldu dugu. Norbera nahian, norberaren esku dago. Norberaren ardura, norberaren esku dago. Baina guri dago kionantzat, lan munduan azaldu dugu. Bueno, RTA hau baino hobeagoa zan, hobetzan, hori beste zalantzetako bat. Ez da gai berria, uste etxe honetan ala, RTAren eriaren gaia. Bueno, hasiera batean, eta enpresak hala biderauta, danon pentsatzen genuen RT batea ginen zela. Baina danon imaginario kolektibotan, zehon RT bat, eguneko eunen osagarritua, oporrekin eguneko eunen osagarritua, paraestrakin eguneko eunen osagarritua, guk ez genuen ez aldanduko. Gure ustetan, langile askon ustetan, hau gainetik pasako zen, eta nola konmigo, ez? Nola baiten esategatik. Sindikatuen aldetik ere, nola baiten, egia da, kasi auspotu nola ideia hori, eta mundu ez da perfektua. Eta zoritxarrez gauzak ez diola. Eta denborak erakusten nahi dugu, RTak zer haidien izaten da. Soldatek osagarritzen bali badi ere, ez di osagarritzen eguneko egunea, oporrelaketakoa daude, oporrak eta paraestrak ez dira generatzen. Bueno, RTaren perfekzio hori, ez dakit nolabaiteko imagen hori ez da horren zuzena. Genukan hasiera asko gointza zeukatena. Gainea, noski, nolabaiten RTak ere administraziotik ikatzen die. Ez dakit oso zilegia den, gu bezalako enpresa bat, lehen eztabaida berdinak genduen, administrazio publikotik, diru laguntzaile jasotzea, baina hori beste eztabaida bat izan daiteke. Praktikan gainea, esan bezala, RTak behar du enpresaren nolabaiteko borondatea, enpresak bultzatu behar du RTA. Hemen, RT hori itxita zegoen, alde bakarreko RT batea ginen zen, eta zori nahi ginen. Alde bakarreko RT horrek, ekarriko lukena da, komplementaziorik ez dugitzea ezertan nolabaiten. Baina ez bakarrik hori, enpleguaz, hitz egiteko bidea ere, mozten zen. Jarri gendunen bozketan RTaren gaia ere bai, jartzen gendu negoziaketaren etetea, ez dela, RTA zen negoziaketaren etetea, zentzu guztitan. Virtualetaz ere, ez gendu nintzen gono eski, zen negoziaketaren etete bat. Ez zen, RTaren ideal hori askok egin zutena ez zen horren ideala. Lan puntualak ere badakigu bastanteko kalapita sortzen dutela. Zergatik lan puntual horiek utzi burutzen, o traba gehiagorik ez jarri. Oso lan puntualak dira bai denboran eta bai pertsona kopurutan. Voluntarioekin beteko dienak eta betire, eta sobre todo, osasun baldintza horiek, segurtasun baldintza horiek bermatuko dien postu. Lehen esan bezala, 50 pertsona izango dire, datu zehatzak badauzkagu, bioi marko biltun, 50 pertsona izango dire, 2.300 plantilla duten. Ez da, esanguratxoa kopurutan ez da, eta segurtasun aldetik ere bermatzen dugu. Egia da ere bai, arduratzen gaitula, normala da bezala, ez dugu sinisten eguneko egunen, noski enpresak esaten diguna, baina datu alarmantea jartzen dizkigu mai gainen. Egia da ere bai, produzio planta guztik itxita daudela. Hori egia da, diru txarregarik ez dago da. Inkarte guztiotan, makinaria guztia belitza da. Lan oso gutxikin, diru kantidade jakin batzuk bideratzea egotea dago. Bueno, arduraz jokatuta, ez diogu trabagia hori jarri hortan. Zergatik, hau ere eta zaigu, zergatik saiatu zen negoziatzen akordioa gostutakoa honen kontura. Horre gaizki ulertu bat egongo da. Ez ginen saiatu lan osasunaren kontura birnegoziatzen akordioa. Izan zen, zuzendaritzaren jarrera bati aurre egiteko posizionamendu bat. Nola baiten beraiek ez zuten zintzo jokatu,
atzetik sartu nahi izan zuten beste fitxa bat partidak, eta gu fitxa hori blokea egin. Akordio honek ematen zigulako, albidetzen zigulako blokeo hori. Eta astebete blokeautak egin duen lan puntual horiek. Lan puntual horiek aurrera begira zein hitzuk izango dien, kontrolauta ditzazkegu. Zenbat jende ezako puru momentu batean esan ezako, onaino akordioak albideratzen dien gaitu hortan. Akordioa berak blindatzen gaitu horren aurrein. Vamos a hacer poliki. Laneratze buelta. Uste galdera batzu bertan egin zigutela. Laneratze buelta nola izango da. Graduala, paulatinagoa, zein godego enpresak behartu nahi baldin bagaitu lanera bueltatzea eta baldintzarek ez baldin badago, esan bezala, egoera oso aldakorra da, ez dakik guzti gertatuko da, nola izango da buelta. Aurreikusi daiteke buelta nola baiten eskalan natu izan daitekela? Aurreikusi daiteke, logikari jarraituz, baino gaur gaurkoz ez dago ezer horren inguruan adostuta. Ez dakigulako ere, apiriako gehian nola egon gobean oski. Lan osasuna izango da, lehenesten deguna. Hala ere, guk esku hartzen dauken hipotesia da, apiriako gehian ezingo gela bueltatu. Hori da, printzipioz, gure hipotesia eta beste zerbait negoziatu beharko dugula. Horraino, hori da, gure hipotesia, baino ez dakigu, zertako da. Enpresak behartu nahi baldin bagaitu bueltatzea, bai komite eta bai langileen esku izango da, horri tope bat jartzea. Han osasuna lehenesten baldin badugu, gelditu izango dugu, egoera. Inguruko enpresak nola dauden. Bueno, hasieran egontzan itxiera ugolde baten sentsazio hori, eta beste, egia da, azkenen, itxita, KAF, Irizar, GKN eta Ziele Gazpin, hasieratik itxita daudela, konfinamenduaren hasieratik. Indar, Roiotar, Zelor, ez dute lortu iztea, ez dute lortu produkzioa gelditzea, normaltasun gehiago gutxigoekin produzitzen jarraitu dute dekretura arte. Dekretu desberdin horiek gauzak aldatu dituzte, enpresa batzutan albideratu da lana, beste batzutan ez, batzutan epik jarraitu iztetan horrik eta hasi lanen esportaziorako eta importaziorako ezakizia hitzakikin, danetik dago. Enpresarioak zirrikitu horiek bilatu nahi dituzte produkzioa mantentzeko. Praktikan geldi, enpresa honditan, ingurun hauek izan daitezke. Eta egoerak, enpresa txiki askok ertek planteatu zituzten, gero errekuperazioa, dekretua horrekin, lanetik dago, ez dago. Eventualak inguruan, galdera mordoska etorri zezkigu. Galdera mordoska etorri zezkigu entoren inguruan. Ez dago definizio zehaz bat, egun eventual gutxienez, hori azpimarratu, gutxienez dira hitzartuta sartzekoa. Hauen lan izango da, nola baiten, orain atzera dudan hori, berreskuratzea. Zer gainetan sartuko dian, ez dakik zehaztasunez, horregatik da preakordioa. Hau da, preakuerdo esaten nahi, marko acuerdo, oa indikando azkegulako gauzak lortzeko. Ez dakik zer gainetan sartuko dian. Aurreikusi ezakegu, bastante montadoretan izango diela, aurreikusi ezakegu. Laugarren saia dalako, akabera, jende gehiena dagoen lekua, gunea, eta gainea montadore dielako talderik handiena, segurazki. Baina ez daukegu ziurtasunik nola izango den momentuz, horregatik da aurre atordio bat. Dinamika berdina mantenduko da? Bai, hor egontzan, negoziaketan egontzan saiakera desberdin bat, zalantza handikin, guk ere zalantza handi denezan eta, baina dinamika berdina izango da. Lege epe horiek bete beharko dira. Hau da, bi kontratu dauzkenak segidu eta 6 hilabete bete ez ditunak etxen, ez da bueltatuko 6 hilabete bete arte. 12 hilabete lanean jarraian bete ditunak, 6 hilabete pasagarko ditu etxean. Dinamika berdina mantenduko da. Era justo edo ez justoa, ez da baina izan daiteke, aurretik pasaganekin konparatu zen, detaile gehiagikoan. Bueno, lanpostu estrukturalena, ez dut berriro azalduko, Igorrek lehen azaldu du, ezkenen 12 hilabetitzik aratago lana bideratua izateko eventualei formula bat izan daiteke, eskaera bat, naiz hortan berriro esatuko.
Akordio hori gabe, eventualak berdin sartuko liekela. Hori ere, lehen komento dut, behin baino gehiagotan entzun dugu. Eta berriro errepikako dut. Akordioak eukita ere, askotan kostatzen dugu enpresari bete arazte akordio horiek eukik gabe imaginau. Osea, sentsazioekin ezin dira mugitu. Ezin dugu pentsatu, bai, bestela ere sartuko lieke. Bai, bueno, agian bai. Agian 200 sartuko lieke, agian ez. Gu behar duguna da, hori euki, seriotasunez adostuta eta dokumentu bat. Ez diguete balio sentsazioek, ez? Gainea, adostasun hau gabe, zuzendaritzak eskuak libre ikutzituen eragozita gai horrekin. Bueno, jarraitzen dugu. Zuzendaritzaren soldata jaitsiera. Bueno, ez dala nahikoa dala, keinu bat dala, ez dala keinu bat, bueno, pausu garrantzitsua da, leku gutxitan ematen dan, pausu garrantzitsua da. Gaino irekitzen doatea, beste goi-kargu batzuen soldata jaitsierari, akordioak ala jasotzen du. Praktikan, lehen esan dut, administrazio kontseiluan, datu publikotan, 160.000 euroko soldata jaitsiera bat suposauko duke. Parte bat, hori baino gehiago da soldata jaitsiera, hori da zuzendaritzaren parte baten jaitsiera. Gure indarrak alare beste alde batetik juntzien hasieran gai honekin, ez? Nola baiten enpresak ere kargu hartzea bere gain krisi honen ondorioa. Dividendoak berdin banatuko dira, aurten dividendoak pixkat kokatu, bintza dividendoak mendi jotzen, aurten programatuta daude banatzea, 29.000 euro dividendotan. Akzioko kopurua jarri dugu hemen, irakurketa azkar bat egiteko. Kontutan hartu, akzionisten 25% kartera soziala dela. Langile eta enpresan arteko batura hori sortzen dugun enpresa nola daiten esateratik hori. Hau da, 25% reperkutitzen du berriro langile eta enpresankan. Langile eta enpresankan. 29 milioietatik, 7 milioi eta piko izango lieke langileengan erortzen dana eta enpresangan erortzen dana. Dividendotan, 21 milioi kanpo digote. Manatzen dien dividendotik 21 milioi, eguneko iroita digote beste akzionista batzuta, fondota, bankuta, kafetik kanpo. Nola baiten ardura enpresaria edo lanarekiko ardura gutxi eduki dezake jende batien eskuta. Diru hau erabili daiteke inbertsioetako edo erabili daiteke egoera gogor honi, hain gogorra baten bada aurre egiteko. Baina, dividendoak banatu edo ez banatu edo nola banatu, desde luego ez dago gure esku. Gure guk eskaerak egin ditzazkegu, baina ez da gure ardura, ezin dugu guk hori erabaki, inondik inora. Jarraitzen dut, ez da bine hormoztuan izateko, beraz jarraitzen dut eta gero galdera guztik erantzuko ditu. Guztionan pisua zama hori betikongan erortzen da. Hori, komentario orokor bat izan daiteke ere, jende batzun artean. Edozein formulak, irten biderako edozein formulak edukiko luke ondorio bat langile hongan. Ez dugu arkituko ez zenuen ez beste inon formula bat ez daugena. Ideala izango litzeke, baina ez da reala, gozadien bezala. Enpresak, eguneko gehia, una quinta parte, enpresak bere gainartzen du una quinta parte de las horas. Gutxi da, asko da, ez da bai da gai, baina beti ere kontestu orokor hortan. 2008an, 21 ordu gutxiko egingo deulan, soldata berdinarekin, soldata mermarik ez dugu eukiko. Oso enpresa gutxik esan dezakete, holako akordio bat lortu dutela, oso gutxi. Egia da, horrein ikan daukegula, eta berezik ikune batzutan, aurreko mitigazioen errekuperazio horren pisu hori gainen, eta hori nabaria da, eta normala da. Ordu estrak, zergatik nazten dira ordu estrak gai guzti honetan, bueno, Behasain eta Irungo komiteak behin da berriz insisteitzen nahi die ordu estrak jetxera eman behar da, ezta? Behasaingo batua da hori, ia 50.000 ordu estra daude akumulatu Behasaingo langileon arte. 50.000 ordu horiek zuzenean lanpostua dira. Ordu horietako asko 80 gorako die, 15 langilek uste dazkatela 80 gorako ordu, hor dago ordu asko. Egoera honetan ere, bultzatu behar da ordu poltsa horren jetxiera bat. Bultzatu beharreko da. Gogoratu inspekzioarekin ibilik gara bueltaka,
zegoetan gaude, ezta? Hala ere, ordu estra batzu azkenak eta rekupera nahi detonak, 3 egun horietan aukera aukiko du rekuperatzeko. Baina nolabaiten ere hori bideratu behar zen. Hemen hala ere, pixka puntualizazio bat. Gure proposamena hasiera baten izan zen, 3 egun horiek deskontatzea 80 ordutik gora zeukaten ez danei. Baina azkenen negoziaketak enpresa beak ere markatu zituen marka pauta batzuk, eta hau da lortu zana. Baina hasierako proposamena ez zan danei jaistea ordutan. Zan 80 ordutik gora zeukatenei bakarrik. Eta labek hori bultzatzen zen. Hemendik aurrea, pixkat jasota ez geneukana, eta afiliatuen txanda. Ikusten ditut ja pantailan galdera batzuk eta saioko galdeguna erantzuten. Nola egingo da orduen errekuperazioa? Kalendarioz, bai, kalendarizatua izango da. Orduen errekuperazioa kalendarizatua izango da eta hasieratik jakingo dugu segunetan rekuperatuko da. Lehen esan duten bezala, ideia da egutegi desberdinak aurkeztu eta asanblea baten bozka behar izatea. Eta langile beraiek aukeratu behar izatea egutegi bat edo bestean artean. Flexibilitatea dagoela baita ere egia da, larun batek izan litezkela, eguneko jardunaldiare ampliatu litekeela, ikusiko da, egiko dira aukera desberdinak, eta, bozkaketa baten bidez, aurrera aterako da. Flexibilitatea da behintzat. Laugarren erreleboa, nola rekuperatuko da, laugarren erreleboa. Gai aztertzen nahi geha, eta proposamen bat jarriko dugu mai gainen horrengo egunetan, ez dugu aurreratuko hemen proposamen hori, baina, gai aztertzen nahi geha, gainen gaude, jakitun gaina lehenengo momentutik laugarren erreleboan dagoen arazokin, ez da, azterketa egin behar dugu, zenbat ordu taldeko berreskuragarrien, hortan gaude, baina nahi dugu komiteari eta enpresari proposamen bat egin eta hori lantzen nahi geha. Orduan berreskuratzen ez dituztenak, aurre jubilable horiek edo kontratua bukatzen zaien eventual horiek finikitoarekin barekatuko die ordu horiek. Opor batzuek generatuak izango dituzte eta oporra hauetatik, generatuak oporra hauetatik kenduko dientekero eta finikitatu dut. Goi-karguen ehuneko 5 jetxera urte guztirako bai. Jetxera da, soldatako jetxera bat. Ofiziala da parte baten soldatak, beste parte baten agezio ofiziala, baina administrazio kontseiluaren parte horren soldata ofiziala da, eta bai, soldata ofiziale horien jetxera bat. Udako ordutegiak ikutuko diran edo ez, jornada kontinua 8 orduta proposamenetako bat izango da. Proposamenetako bat izango da eta bozkabal izango da. Ez dugu guk erabakiko nola jarri egutegia. Noski, proposamen horiek ere, nola baiten enpresarekin adostu beharko dira. Zingo dugu egin nahi degunan, nahi dugu ezela, Baina, bueno, aldegunan baitan, noski, bultzatuko dugu asambleak bozkatzea. Larun batetan, ze aukera egongo den berreskuratzeko, nola izango den, ordua ordu erdiko, ez dagoegu hori argitzerik, Enpresaren nahia noski ordua orduko izango da. Gure nahia noski ordua ordu erdiko. Bi eredu dauzkegu, mitigazio garaien errekuperazioa nola eman zen, bigarren fasean, larun batetan ordu erdika izan zen. Horregatik da akordio marko bat. Hori ez dago adostuta. Aurre ikusik dezakegu enpresaren jarrera zein den, eta hortik joko da, ordua orduko, egutegien arabera. Bueno, apiriako behitik aurrerako posturak, bale. Zein izango den posturak, lehen saiatu nahiz aurreratzen hori ere bai. Itxita baldin badago, itxita gu bultzatu beharko dugu baldintzarik ez baldin badago produzioa etetean, noski, hori enpresak ez du bultzatuko, enpresak justo kontrakoa bultzako du, edo zeineratan lanen hastea. Ulertzen baldin bada langile eta komitean aldetik ez dago nahikoa bermerik lanen hasteko, negoziaketa berri bat egin beharko dugu. Negoziaketa berri hortan, gure ustez, ez dago lan ordu gehiago errekuperatzeko margenik.
ez dago. Ez dakigu zein izango da negoziaketaren eszenatokia. Ez daukagu, bola hori ez daukagu, baina, bueno, horrelako zerbait. Guk ez dugu aurre ikusten, ordu gehiagoren errekuperazioko margenik. Ez dakit beste galderari dagoen, bestelare, animatzen zaituztegu, galdera gehiago egin, bideratzeko, zuzenen telefono, zineiez, ekarpenak, guk alde una eta gehiago dugu, galderak erantzuteko, eta ekarpenak jasotzeko noski. Bukatzeko, eskerrak langileei, eskerrak egindako esfortzuari, eskerrak ere egindako presio horri, ezta, almazenean, laugarren saian, gune ezberdinetan, ostira astelen hortan, basilio eta ateazien langileei, ezta, lan osasunaren alde, beraien langile bakoitza bere aldetik jarri zuen ekarpen horri, determinante izan zen posizio hori enpresa mugiarazteko, komitalekin batera, eta eskerrak. Jarraituko dugu informatzen, jarraituko gara pila jartzen jarraituko dugu, eta saioko gara izten afiliazioarekin batera aldan lekuraino. Eskerrik asko eta horrengora arte. Eskerrik asko.